Datorren urte akademikoari begira, Bilboko umeak eta gazteak matrikulatzeko epea zabalduta dago otzaiaren amarrer arte. Hori dela eta bilduk guraso guztioian imatzen die bere seme alabak de ereduan matrikulatzeko. Euskara jakiteko bermatzen duen eredu bakarra delako eta baita ere gaztelania, noski. Are gehiago, de eredua, Gure historia eta nortasuna, gure ama lur eta gure orainaldiarekin lotzen gaituen eredu bakarra delako. Aberazten gaituelako pertsonak bezela. Edozein izkuntza ikasteko aldeko jarrera bultzatzen duelako. Elean iztasuna berez kultur balorea delako elean hitza izateak eragina izango duelako ikasleen nortasunean, giza baldintzetan, eziketan, lana aurkitzeko posibilitateetan. Euskarak hizkuntza gutxitua izanik behar gaituelako. Hezkuntza sistema dela eta Eusko jaurlaritzari eskatzen diogu Bilboko eskola mapa gaurkotzeko amabos urte luze pasatu direlako egin zenetik, eta ez dio erantzuten ez geografikoki, ez sozialki gaur egungo bilbori, eta hanpakoek eskatzen dioten eskola mapa berristatzeari jaramona egin diesaiola. Bilboko zonalde askoren ego, eskola egoera berrastertu behar da, Ibaiondo, Rekalde, Basurtu, Mazustegio, Txarkoaga, Txurdinaga eta bar. Eskola komunitateak arazoaz hortarazi du. Matrikulazio eskakizunari erantzuteko nahiko leku ez dago. Zatedarako, IAS, Miribillako Eskolan eunen bat ume plazari gabe gelditu ziren. Eta eskola batzuk gainezka daude berriztatze horrek ekarri behar du hizkuntz ereduen sistema honen amaiera ere. A eredua kentzen, zeinak hezkuntza zailaren datuen arabera, de facto uko egiten dien euskara ikasteko eskubidea eredu horretan beharrezko irakaskuntzan ikasten duten ikasleei, laguntzen dion giza talde batzuen baztertzeari eta ostopatzen dien talde edo kolektibo horiei jendarte elebidun eta multikulturalagoan integratzeari. Bilbon oraindik ere geratzen dira hogetamar lerro A ereduarekin, emeretzi eskola publikotan, aur lehen eta derrigorrezko bigarren eskuntzan, horietako zei otxarkoagan. Horiek horrela, gonbidatzen diogu zela andrari otxarkoa gara joan daitela eta kontaktoan jar daitela iniziatiba gitana elkartearekin. Izkuntz ere duei buruz hitz egiteko bere erakorketa jakin desan. Azkenik, bilduk datorren udal batzan aurkestuko du proposamen bat eskatzen bilboko udalak premia diezaiola eusko jarrularitzari bilbon eskola mapa berrantola dezala. Egoki diezaiola demanda eskantzari alde bakoitzean, ikasleek aukera izan dezaten derrigorrezko eskuntza bere osotasunean etxetik urbil bete ahal izateko. A ereduari amaiera egin diezaiola, eta eskola zentro guztietan de eredua zabal bezala